Kaixo artistak, hementxe gaude bigarren irakurgaiarekin. Bigarren mailan egingo dugun bigarren irakurgai garrantzitsuenarekin. Beraz, hortxe daukazu irakurketa eta elementu batzuk ikusten dira. Baina oso ondo dakizuen moduan zer. Irakurketa hor egonda astea jada irakurtzen? Ala zeo zer egin behar da. Oso ondo, zeintzuk dira estrategiak. Zerekin hasiko gara? Hori da, ezta, marrazkia ikusten. Kasu honetan, bi marrazki daude. Hementxe ikusten da neskato bat, mutiko bat, hor bi pertsona agian gurasoak izango dira? Non daude? Zer ari dira egiten? Baina marrazki honekin pista handia daukagu ipuina ondo ulertzeko. Bestean, neskatoa berriro ikusten da, ezta? Baina, non dago? Hondartzan ala non dago? Bai, bere oholarekin, bai, bere oholaren gainean, bere taularen gainean, eta belar metaren gainean. Ea ba, orduan ze protagonista izango da? Gauza asko ditugu, ja, Bigarren estrategia gogoratzen? Hori da. Ipuinaren izenburua irakurtzea, zein da? Belar olatuetan. Hasieran olatuetan daude hor hondartzan eta baina gero? Belar olatuetan, hau ze izango da? Beraz, hau protagonista izango da? Bukatuko du protagonistak hor olatuetan egongo balitz bezala belar metaren gainean? Surfa egiten? Hirugarrena zein da? Hori da, ezta? Ea informazio gehiago daukago. Eta bai, Carlos Santiesteban, bai? Hau da idazlea. Idazle hori hemengoa da, Bizkaikoa da, Karrantzakoa, eta beno, liburu batzuk idatzi ditu. Justo kasu honetan, hau daukagu, belar olatuetan, moldatuta dagoela dinoz, bestela liburua luzeagoa da, baina irakurketa hemen daukagu. Gero zer, zein da laugarren estrategia? Hobeto ulertzeko irakurri baino lehen. Hori da, ezta? Lehen eta azkenengo esaldiak irakurtzea. Magi eta haren familiakoak ez ziren itsasaldean bizi, hirian baizik. Eritz begira, olatuak hartzen ikasi dut. Oio egin zion nebari belarmetan bera abiatzen zen bitartea. Orduan zeo zer egiten du hor belarmetan, ezta? Amaieran. Eta ziren kontatzen du hirikoak direla, jaia kokatuta daukagu, ezta? Gero zein da horrengoa, bosgarren estrategia. Hori da, ezta? Esaldi kopurua ikusten, hemen esaldi piloa daude. Behintzat ikus ditzagun paragrafoak, hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 paragrafo. 6-7 ideia nagusi egongo dira gutxi gora bera. Historian zehar. Hori da, ezta? Eta seigarren estrategia, zertarako irakurtzen dudan ipuin hau. Ziurraski ondo pasatzeko, ezta? Ondo pasatuko dugu ipuin hau irakurtzen. Zer gertatuko den historio baten bat egongo da, agian guri ere gertatu zaigu, hau. 7. estrategia, hiztegia kontutan hartzea. Hemen batez ere, sega makina, belar meta eta apar. Bai, haiek, olatuetan surfa egiten aparra ateratzen da, ezta? Espuma. Belar meta, hor gure protagonista hor egonda, eta sega makina belar mostekoa. Gero hitz baten bat gehiago dago, nik esango nuke ohola. Ohola hitza, bai? Ze horti dago ohola, surf oholean, ohola, hau zera, surf ohola. Eta beno, gutxi gora bera horrekin, badaukagu. Ja pres gaude irakurtzeko, baina beno, galdetu zeure buruari, eta gian esajarri aldugu 8. estrategia moduan, nor den protagonista edo nortzuk diren protagonista. Eta kasu honetan, argi eta garbi ikusten da, ezta? Magi. Magi nor izango da. Neskatoa, ezta? Gero zeo zer egiten duena. Bai, puina, daukagu. Beraz, bi edo hiru aldiz irakurriko dugu, ezta? Horein zure txanda, irakurri nahi baduzu, poliki. Eta nik ere zuri erreferentzia emateko irakurriko dut, ea zer iruditzen zaizun. Prest zaude?
Benga da aurrera. Belar olatuetan. Magi eta haren familiakoak ez ziren itsasaldean bizi, hirian baizik. Baina asteburu guztietan hondartzara joaten ziren. Izan ere, Magiren nebari ikaragarri gustatzen zitzaion surf egitea, eta gurasoek oso gogoko zuten hondartzan ibiltzea. Magiri ordea gehiago gustatzen zitzaion lehorra, itsasoa baino. Atseginago zituen mendiak itsasoko uhinak baino. Udan baserrian ematen zuen familiak, eta pozarren egoten zen orduan eskatua. Hala ere, hondartzara joaten zenean, Magik miretxirik begiratzen zien nebak bere surf oholean egiten zituen mugimendu eta saltoei. Handia naizenean, furgoneta bat erosiko dut, eta nahi baduzu, nirekin eramango zaitut olatuen bila, esaten zion nebak. Baina Magiri beldurra handia ematen zioten olatue. Egun batean, nebak gutxitan erabiltzen zuen ohol bat oparitu zion. Gogoratu hemendik, onagoa zela, hemen ez duela bukatzen ipuina, jarraitzen duela hemen. Magik bihotz-bihotzez eskertu zion oparia. Nola esango zion itsasoak beldurra ematen ziola. Nebari, musu bat eman zion, eta izili gelditu zen. Uda heltzean, hiritik baserrira joan zen familia. Eta egun batean, aurreko zelaiko belarra moztu zuen. Baina nor moztu zuen? Aitak, sega makinaz. Gero, belar meta dotoreak egin zituzten denen artean. Ongi begiratuta, ilaran jarrita zeuden belar pila haiek olatu luze eta erraldoi bat iruditzu zitzaizkion Magiri. Nebak, oparitutako ohola, gogoratu, ohola, oparitutako ohola hartu zuen, eta baino jantzia jarrita lehenengo belar metara igo zen. Magi belar olatuaren gainean jarri zen oholean etzanda. Ez bat, ez bi, besoak mugitzen hasi zen, igerian harin. Eta belar aparrezko, gogoratu aparra, bai, olatuen aparra. Aparrezko olatuan irristatu zen ziurist. Eritz, begira, olatuak hartzen ikasi dut. Oiu egin zion nebari, belarmetan bera abiatzen zen bitartean. Edalazan eta espazan, txartadilla, kalobazan, dagera dadilla, Magiren baserria. Beno, espero dut, irakurketa horrela eginda, zuei erabilgarri egin izana. Gogoratu, bi aldiz edo irakurtzea, hemen galdera batzu daude lantzeko, eta ea, poliki-poliki irakurketa, gero eta beto beste bat arte, hotzala bero irakurri egunero.